bombardaketaren lekukok, ondorengok, jau Andreok, arratsaldeon. Larrogei urte igaro dira, lehenengo txandio, bombardak eta zuten datik. Larrogei urte bihar izango dira, durango bombardatu zutenetik. Ekintza basati hartan hil ziren pertsonak gogorazi nahi dut eta gogorazi nahi ditut lehen da bizi. Esan bezala, irureun lagun baino gehiago hil zituzten, Frankoren aginduetara jardun zuten Italiako legio egazkinek. Gertatutakoa gogoratzeko eta gaitzesteko elkartu gara. Baita gure kompromisoa itortzeko, eta nabarmentzeko ere. Gaur, nahi duguna da, biktima guztiak gogoratu. Eta herri guztiek jasan zituzten bombardaketen bidegabekeria gaitzeti. Era berean, askatasuna eta demokrazia defendatzeko borrokatu zuten pertsonak aintzat hartu, Eta Oroy Menarib Visirik Eusteco a Dugula Asvimaratu. Conmemoramos el 80 aniversario del bombardeo de Durango y más de 80 municipios, el primero, Ochandio. Uno de cada tres municipios de nuestra comunidad sufrió bombardeos indiscriminados contra la población civil indefensa, los primeros en la historia. Hoy nuestro primer recuerdo es para las más de 300 personas que fueron asesinadas aquí, en Durango, en un acto atroz cometido por la aviación legionaria italiana a las órdenes de Franco. Los autores e inductores de aquel crimen nunca han reconocido su responsabilidad. Tienen una excelente oportunidad para rechazar el golpe de Estado fascista ilegítimo que derrocó la República, para denunciar los bombardeos indiscriminados contra la población civil. para condenar los crímenes cometidos y para reconocer a las víctimas. Es un reconocimiento que se debe a Durango y a Euskadi. Bombardaketatik eta urte laro gehiurtei garu dira. Krimenaren egille eta eragilek ez dute sekula haien erantzun onartu. Espainiako gobernuak ez du biktimak aitortzeko eta egile eta eragile gaitzesteko ekitaldirik bideratu. Ezinbestekoa da, altxamendu hura gaitzestea, eta altxamendu erorarazi zuen gobernuaren legitimateatea errei Hori da, Durangori eta Euskadiri zor dioten mezua eta aitorpena. Espainiako estatuak Berak, buruari zordion, aitorpená. Hoy en Durango queremos recordar a todas las víctimas, queremos condenar la injusticia de los bombardeos, queremos reconocer a quienes lucharon en defensa de la libertad y la democracia, y queremos subrayar nuestro compromiso de mantener viva la memoria. recuerdo, condena, reconocimiento, compromiso. Esto es lo que nos reúne y lo que nos une. Badakigu urte ikaragarriak izan zirela. Zailtasunez eta oinatzez josiak. Zuek eta gure artean ez daudenek ere egoerarik okerrenean jaso zenuten herri hau. Elkar bizitza, bizikidetza demokratikoa eta giza eskubideen, bakearen eta askatasunaren defentsan oinarritutako gizartea eraikitzen jarraitu zenuten. Zuen aleinari esker, zue guztion eta ez daudenen aleinari esker garagu gure eredu zarete. Geroko belaunaldien eredu ere bai. Eta lehendakari gisa eta Euskadiren izenean eskerrak eman nahi dizkizuet bihotzez bada eskerrik asko.